Lantaldearen maigainean ez da izan, baina atetik kanpo ezin saiestu Kataluniako auzia. Besteak beste atzokoa Ibarretxe lehendakariari emandako ezetzaren parekoa delako jeltzaleen ustetan. Eta niretzako benetako elkarrizketari ateak itxi egin zaizkio, atzo. Jeltzalek eta EH Bilduk PP eta PSOEren borondate demokratiko eza azpimarratu dute. Konstituzio hori espetxe bada Kataluniarrentzat eta Euskal Herriarentzat. Yo no creo que hubo un portazo, ayer hubo un ejercicio de democracia. Demokrazia jardunean, hori izan zen atzoko saioa popularrentzat. Eta abertzaleak iruzurti hutzak direla ondorioztatu du aldiz UPyDek. Abertzaleen erabakitzeko eskubidea gezur galanta dela. Kongresuko ekitaldiari zuzenean heldu gabe, Jose Antonio Pastor sozialistak azpimarratu du autogobernuaren batzordean proposamen eraikitzaileak lortu nahi dituela. El autogobierno debe de servir para avanzar. Horretarako 40 agerraldi inguru izango direla adostu dute gaurkoan talde parlamentarioek. Uda baino lehen 6, Euskadiko izen esanguratsuak, Katalunia eta Eskoziakoak, baita legedian adituak ere. Zerrenda apirilaren amaieran finkatuko dute, eta lantaldearen lehen atala negurako edo udaberrirako amaitu daiteke.